Pasea, pase. Tiroa, tiro. Gola, gol. Abat gehiago esatea hainbeste kostatzea da. Taken, euskeraz jokatzen dugu. Odei ertzen, euskaraz bizi gara. Guk ere batite deu arnastu euskerakin. Maiatzak 27an, arraunak hartu eta Tolosako kaleetan ibiliko gera euskararen alde. Garaipenak zapore goxoagoa izaten du euskaraz ospatzen denean. Eskolatik kanpo, ekimen guztiak euskeraz egiten ditugu. Guk euskeraz arnasten dugu. Eta zuk? Larun batero, herrikoen bat gazteei euskaraz bizi eta jolasteko aukera ematen diegu. Gurean naturalena euskaraz egitea da. Aldagelan euskaraz hitz egiten dugu. Kalean ere euskaraz bizi gara. Hainbeste kultura eskaintza erdaldunen artean, aurrek euskara arnastuz gozatzea da gure helburua. Gu 27an Tolosan izango gara euskaraz arnastu nahi degulako. Euskeraz ikaste deu, euskaraz jolaste deu. Zer gehiago behar dugu euskara arnastea. Gure aisialdi taldeak naturaltasun osoz egiten du euskara. Horrela garelako, gu euskara garelako. Gure aisialdi taldea eremu euskaldun batetik sortu zen, kontzientziatzeko beharra ikusi genurako eta hortan jarraituko deu. Maiatzaren 27an handia egiteragoaz. Eta gu, bertan izango gea. Euskaraz gara edez gara, gure aisialdian bagara behintzat. Gu euskaran alde gaude eta euskaraz itxedeu, jarraituko alde honekin. Pelota ez alda euskal kirola, jokoa dezagun bada euskaratik eta euskaraz. Euskaraz bizitzeko aukera ematen diegu gaztei, segi dezagun horretan. Gu ez hitzaiokia aurren eta gazteen eredu. Guk konpromiso handia daukagu gazteen hizkuntza iterekin. Beraz, ez gaitezen tontoak izan eta egin diezaiogun beti euskaraz. 27an gu ere Tolosan egongo gara. Gu ere euskararen alde. Gu ere dantzan. Aurta gaztetxoek ezin dute euskara zerbait inposatu moduan ikusi. Horretan ahalegintzen gara, jolasetik eta sentimentuetatik aurrei euskara goxoa barneratzen.